Gaur burutzen da Kros Mugerza Elgoibarren. Ezaguna da guztiz Euskal Herrian eta nazioartean. Gutxi jakingo dute ordea Juan Mugerza Sasietaren bizitzaren berri. Elgoibarren jaio zen 1900ko maiatzaren 6an. Donostian 1917an 1500 eta 5000 metroko lasterketak irabazi zituen 17 urterekin. 1921 arte irabazi zituen 5000koak izan ezik. 110 metro esietan ere irabazi zuen 1921an. 1919an Behobia Donostianen lehen edizioa irabazi zuen. 1920an Anbereseko Olinpiar Jokoetan parte hartu zuen. 1921an Rifeko gudan borrokatzea suertatu zitzaion Juan Mugerzari. Altxamendu fasistaren aurka borrokatu zuen, irrintzi bataioiarekin. 1937ko maiatzaren 5ean hil zuten fasistek Mungiako bonbardaketan. Roque Mugerza Sasieta bere anaia Karl Liebig alderdi komunistako bataioarekin hil zuten Valdeziasen fasistek. 1937ko uztailaren 2an hil zuten sarjentua zelarik, 35 urte zituen.